Bideo honen bidez, euskaraz lan egiteko laguntza tresna erakutsi nahi dizuegu. Orain, adibide baten bitartez ikusiko dugu. Instalazioa egin ondoren, bi lekutatik sar zaitezke e-toolbarrera. Microsoft Word aplikazioan goiko aukeren menuan e-toolbar logoa ikusiko duzu. Bestetik, Windowseko mahai gainean esteka bat jarriko da zuzenean e-toolbarra irekitzeko aukera emango diguna. E-toolbarrak dituen aukera nagusiak hurrengoak dira. Itzultzailea, ereduak, galdetu, pilulak eta kanpoko baliabideetara lotura eta testuak kopiatzeko aukera. Batetik bestera pasatzeko nahikoa da izenaren gain klik egitea. Itzultzaileak testu laburren itzulpenak egiten lagunduko dizu. Kontsulta bat egiteko eremu zurian testua idatzi. Itzulpenaren norabidea aukeratu eta itzuli botoia sakatuko dugu. Emaitzen zerrenda behean ikusiko duzu. Beste aukera bat, zure testuan itzuli nahi duzun hitza hautatzea da. Ondoren, e-toolbarra sakatu eta emaitzen zerrenda behean ikusiko duzu. Itzultzaileak hobesten duen itzulpena lehenengo postuan erakutsiko dizu. Eta bestetik, beste proposamen batzuk erakuts ditzake. Itzulpen alternatiboak edo eskatutakoaren antzeko testuak izan daitezkeenak. Ereduak atalean, abokatu eta prokuradorentzat prestatutako formulario ereduak kontsultatu daitezke. Pantaila nagusian, justizia.neteko liburutegian dauden formulario zerrendara joateko aukera ematen da. Ereduen bilduman bilaketak egiteko aukera dugu. Horretarako eremu zurian formularioaren izenaren zati bat idatzi, hizkuntza aukeratu eta bilatu botoia sakatuko dugu. Emaitzen zerrenda behean ikusiko dugu. Eredu baten gainean klik eginez, formularioa Microsoft Word editorean irekiko zaigu. Eredu barruan lan egiteko ondorengo aukerak ditugu. Eredua euskaraz bakarrik ikusteko EU botoia sakatu. Eta bi zutabetan ikusteko bi botoia sakatu. Galdetu aukeraren bitartez, epaibiri euskararekin zerikusia duten gaien inguruko galderak egiteko aukera izango duzu. Galdera egin ahal izateko ondoko eremua bete eta bidali botoia sakatu. Pilulak gomendio linguistikoak kontsultatzeko aukera ematen digu. Azken urteetan jaso diren terminologia zalantza ohikoenak, maizen egiten diren akatsak eta abar jaso dira. Gai jakin baten inguruan pilula edo gomendio bat lantzea nahi baduzu, zure iradokizuna egiteko erabili bidali zure iradokizuna aukera. Pilulen artean bilaketa egiteko, eremu zurian testua idatzi. Gero, bilatu botoia sakatu. Emaitzen zerrendako lerro batean klikatuz gero pilula ikusiko duzu. Azkenik, gehiago aukeran erabilgarriak izan daitezkeen estekak azaltzen dira. Justizia.net, Euskaltern, Hiztegi Batua, Elujar eta Gida. Gainera, e-toolbarrean azaltzen diren testuak kopiatu eta beste aplikazioren batean itxasteko, kopiatu aukera gehitu da. Gure Azblai. Gipuzkoako Foru Aldundiak babestutako saioa. Kontseiluak 2013ko hizkuntza politiken urtekaria argitaratu berri du laugarrenez. Iazkoan hizkuntza politiketan gehien errepikatu den gertakaria, Frantziako eta Espainiako estatuen aldetik jasandako esku hartzea izan da. Iñaki Lasa kontseiluko ildo politiko instituzionaleko buruak adierazi duenez, estatuek aspaldiko oldarraldi agerikoena egin dute 2013 urtean. Lasaren hitzetan ohiko itxurakeriak baztertu eta mozorrorik gabe aritu dira Frantziako zein Espainiako estatuak
euskararen normalizazioa helburu duten neurriak oztopatzen. Zentzu horretan, estatuen kanpo esku hartzea inoizko agerikoena izan da. Hortxe bada, kontseiluak iazko urteari begira egin duen hausnarketa. Apirilak lehen eguna du gaurkoan, asteartea da, eta gure azblairi ekiteragoaz. Eguerdion eta ongi etorri entzule. Gonbidatua, agurtu behar dugu jarraian, gaurkoan justizia arloari buruz hizketan aritu behar dugulako, euskara eta justizia uztartzera goazelako, eta sektore horretan gure hizkuntzak duen lekoa ezagutu nahiko genuke, bide batez sektorea bera euskalduntzeko abian den prozesu baten berri izan behar dugulako, eta horretarako Xabier Balerdi dugu gure artean, justiziako euskara teknikaria da bera, eta baita auzia euskaraz egitasmoko arduraduna ere. Eguerdion eta ongi etorri, Xabier. Eguerdion. Eskerrik asko, gure azblairekin bat egiteagatik zeuri. Bueno, lehenik eta behin, apur bat gaian kokatzeko edo konta iguzu, epaitegi baten barruan kokatu nahiko genuke geure burua, eta hori ez da, gaur irratiko estudioan egotea bezalako zerbait, erabat estu inguru desberdina da, konta iguzu zein den epaiteiko funtzionamendua, nola dagoen osatuta, zenba langile dauden, nortzuk parte hartzen duten epaiketa batean, gutxi gora bera azaldu gozu, laburpen bat egiguzu. Bai, epaitegiak baita ere ezberdina da, epaitegia esate bateko Tolosanean, Balamazidanean edo Donosti batenean. Ez Donosti baten, era askotako biziok daude eta epaitegiak ere bai ez. Instruzioko epaitegia dituzu, lehen auzialdiko epaitegiak, hain zuzen demandak eta zertzerako orduan, zigor arlokoak, provintzia auzitegiak ere hiriburuetan egoten dira, lan arlokoak ere bai. Bakoitza nola esan, era errexian esan da, bakoitza espezializatuta dago ez arlo ezberdinetan. Eta betere, erregistro zibila ere bertan dago. Hola daude. Gero beta ere, administrazioarekiko auziak, administrazioaren kontra june mani badezu, beta ere beste espezializazio bat. Bai. Eta epaiketa batian, ze pertsonak hartu behar dute parte? Zein da... Zu jo dezazu, ez dakit, inordekotzaren inguruko, edo arintziaren inguruko arazun badakezula, eta orduan, ekuibarko zen dituzke, ez beti, baina ekuibarko zen dituzke abokatua, abokatuaren bitartez gero prokuradorea, behin epaitegira iritsitakoan, bertan parte hartzen dute bertako langileak, hiru motatako langile daude, kudeatzaileak, laguntzaileak, amnestariak, eta gero, jakina, epaile zen magistratu, fiskalak ere bai, zaurik izan manin behitezu, auzitegi medikoak ere bai, arazo psikosozialako marin badaude, lantalde psikosozialak ere bai. Esan nahi dut, epaitegi edo judizio batean, operadero juridiko ikararekin egingo dezula topo, segun eta zein dan kasua. Bai, azkarian jende pila bat, eta hoi dana, ekipo oso bat hartuta, karo, ez da erresa izango euskara hileko aitea. Esan nahi dut, ze presentzia eukileike edo, ze aukera eukileizke euskerak. Zer realitate du gaur egun? Edo bere gunean? Realitatea, esango dizuet ez dela, Gernikako udaletxean ango litzateken, edo Gipuzkoako foru baten egon daiteken ez da. Kontutan nuki behar da, oraindik transferitu gabeko hainbat arlo daudela, esate batako, epaileek, magistratuk, eta idazkari judizialak oraindik ministeritzaren menpe, komiartean. Eta orduan baiek ez dute ez hizkuntzeskaik izunik, eta ez halako batean, Gernika baten epai euskaldun bat tokaleiken bezala, ez, dena dalako konkursogatik edo, etorleike, Malagako bat, euskararekin, edo euskara oso arrotza egiten zaion operadore bat etorleike. Oain gertatzen dana da, bulego judizial berria ezartzen nahi dela, eta epaitegi ezberdinetan, eta esate batako, Gipuzkoan Tolosa, Bergara, Azpeiti, Irun, eta Bizkaian, Gernika, Getxo, herri txikin, komiartean txikinetan, ezarrita dago, eta perfilak hizkuntzeskak izunak ezarrita daudela. Euskara presentzia ezagutza aipatzen zuen hainoak, baina, auzi batera doan batek, adibidez, euskaraz aitortu nahi badu aukera, eta itzultzaileen perfil hori adibidez ezagutzen dugu, ez? Epaitegien eremua urrundik jasotzen dugu. Hemen izan genuen gainera, ezta? Hori da. Eskatzen da itzultzailea epaiketetan zerbait ohikoa da? Bai, eskatzen da. Ez, bai aurrez aurreko saioetarako.
Baina badago zea bat, itzultzaile sare bat, eta nik uste horietako bat hemen egon dela, eta nik baino asko zobeto ikutsiko ditzuela, zertan datzan haren lana. Baina eskatu bai jakina eskatzen da. Baina ez bakarrik aurrez aurrekoa baizik, eta gehiago gertatzen nahi da, udaletxetatik ere, hainbat udaletxetako pleno, euskara utxian egiten dienak. Eta horiek epetegira iritsitako, horiek ere itzulin behar diena. Ze karpen ingo di horri, hauzia euskerazek, ze gehituko dio? Bai, lehen esan deten bezala, hemen operadore juridikok askok hartzen du parte. Guain arte gertatu izan dena da esatuateko abokatuak, euskaren normalkuntzan, haien arloan egin duten lana, izan dela neko lan, neko isolatua, haiek alde batetik egin dute hau, ezekizi jardun aldi bat antolatu duten Bizkaiko abokatuen elkargoak oso ondo. Gipuzkoak berriz, beste bide batzuk jorratu dituzte, ez? Epaile batek, esate batako, epaiek badie bointxi bertan, ez? Epaiek bereien sententzik, epaiak euskaraz ere egiten dituztenak, idatziz. Eta badie baita ere langileak, bekixek gauzak egiten dituztenak, badie zegitazko gizelak, badie baita ere itzulitako legeak. Nolabait gauza puntual batzuk daude horrezta. Gauza puntual batzuk eta nun daude publikatuta. Orduan, proiektu honekin lortu nahi dena da, denok elkarrekin lan egitea. Gu egiten nahi gana, esate batako, bain tresna bat jarri diegu abokatuei, eta boligo ari gara tresna hori instalatzen, toolbar. Eta bertan, Wordrean instalatzen den ikono bat, irudi bat, eta Wordrean, eta bertan dago, euskara juridikoaren gainean dagoen, esango nuke, guztia. Euskarara itzulitako legeak, bertan daude epetegitako eredu judizialak, epetegitako lexiko juridikoak, bertan daude bildu ditugun epaitza, zein epai euskaraz, dena guztia, 200.000 unitate bainago joan, eta abokatuentzako ezartzen egia, bereientzako beriziki landutako formularioak. Baina ez bereientzako, bereiekin batera landutako formularioak. Eta tresna informatiko hau landu dugu, itzulpenak ematen dizkizu, itzulpenak, baina baita ere, legea konsultatzeko aukerak, eta egin duguna da, haien beharretara egokitu, eta haien nahiaren arabera, egin. Aipatzen zenuen, Xabier, badaudela, nolabait auzia euskaraz egitasmo honek, koordinatzen lan bat, kohesionatzen lan bat egingo duela, justiziaren euskalduntze bidean dauden elementu puntual hori guztiak bateratu eta bide berean jartzeko. Eta aipatu dituzu, ze tresna dauden, norekin aritu zareten elkarlanean, abokatuekin adibidez, zein dira gutxi gora bera eta laburbiltzeko kontuan izan beharrako elementu guztiak euskalduntze bide horretan? Alde batetik, lehen esan deten bezala, operadore juridiko guztiak, bestetik dira unibertsitateak, eta baita ere, nola esango nuke, organoak. Epaiak biltzen dituen zea gobernu sala. Abenduaren 3an, egin duen aurkezpen bat izan zen Bilbon, Auzia Euskaraz proiektuaren aurkezpena, eta bertan parte hartu zuten Juan Luis Ibarra, Auzitegi Nagusiako presidenteak, Juan Kaparsoro, fiskal nagusiak, Angel Gil, Bizkaiko provintzia auzitegiko presidenteak, Josu Erkoreka beak ere bai, eta, bertan, kasi, 80 lagun edo bildu ziren, beti ere, juridikatura munduko, pertsonak, fiskal buruak, epaileak, idazkari judizialak, euskara mundukoak ere bai, nolabait, betere, gobernu salak, Auzitegi Nagusiko gobernu salak, bere iritzia plazaratu dut, eta esan du, bida, guk ere, proiektu honi gure babesa ematen diogu, eta aldeguna edo, gutxinez trabaik ez dugu jarriko, proiektu hau aurrera atatzeko. Eta horrelako konsensu bat lortzea, guain arte, haientzat euskara hain arrotza egiten zaitzaien, jendean artean, horrelako konsensu bat eta onespen bat, esango duzu, gutxiengo onespen bada, gutxiengo onespen bat da, baino, oinarria da, eta oinarria da. Eta hizketan hasteko oinarri bat, hasiera bat, eta
horrekin aurrera egingo dugula. Bai, baina hori igual azkenian izan leike, bueno, pues, behar dugu, babes bat, ezuk esaten zen duna, ez? Behar da, ez? Bidia inalizateko, onarpen bat, gainera segurasko sozializatzeko balio du, zu esaten izin jamezela, ez da, besten artian, bueno, zabaldu alizateko, beste modu, bueno, pues, behaien jerarkien araberare bai, ez da? Baina hori bakarrik, horrekin bakarrik ez du aurreateako. Hauzi euskeraz, askoz gauza gehiago, ez da, baliabideak, ezagutzak, ezakit. Bai, ez dut borondatea ez da nahikoa. Eta gu abokotokin joten gana, ez dut bai borondatea ondo dau. Ez, gu jaurte batzu da badamazkiu hemen, eta jakin badakigu zehozek egun behar deula. Eta orduan, lehen esan duen bezala, abokotoen gana, juten geha, tresna batekin, euskaraz lan egiten lagunduko dion tresna batekin. Orduan ja, sartzen nahi geha ja, baliabide informatikoak ere kontumatu batugu, iprepatu inbatugu. Sekulako garrantzi ematen nahi gehago hizkuntzen teknologiai. Era errexian jarri bertzaie, operadore juridikoiek, euskaraz lan egin nahi duten operadore juridikoiek, era errexian eta eskuragarri jarri bertzaizki baliabideak. Ezin dugu, lega horizontala itzulita ungotea, ez, dena daukezu hemen eskuragarri. Erreferentzia hauxe da. Ez, eta lehen esan duena, borrean, jarritzen egian, beste tresna hori. Dena hor daukezu. Boekin, estatuko aldizkari ofizialekin harremanetan egian, baita ere, lego sustantiboak, eta prozesalak baita ere itzulita ditugunak, boen bertan euskeraz, era eskuragarrian baita ere azaltzeko. Baina, hizkuntza teknologia esker, epetegiko langileek ere langilere itzulpen ematen zei eta nez eta Kadizetik etorri, nez eta Malagatik etorri, nez eta Madridetik etorri, eta ikusi egiten du nola euskeraz nola esaten den gauzek. Guain, justizia erraldo jara dela ikusten egea, partaidez josila daula, orokorrian zer nolako harrera izan du egitasmoak? Egitasmoak, euskaraz egitasmoa, zaigia. Bai, hortaz egin. Ni pixkatola harri dutan hau, eta jende guztia esatu, bazan garaie. Beida. Bazan garaie. Ez herritarrak pixka urruti gatzen zaio, Bueno, baina hori ere beste realitate bada, ez da? Baina bai, badu jende asko, urte askotan, profesionalaz, nahiz, abokatuaz, eta epaileek, eta besteak, eta bertoko langileak, eta idazkari judizialak, denak, ez? Esan ez bezala, bazan, denok elkarrekin lan egiteko garaia. Bezala, ez? Denok parte hartzen dugu, eta denok ja, prozesu baten edo epai baten parte. Eta orduan ez, denok elkarrekin. Eta lehen esan den bezala, 30 abokatukin egia lanean. Eta epaiekin ebointxa esigea elkarrezketak egiten. Baina, bueno, hemen dau, baita ere, talde lana, eta gero baita ere dau komunikazio lan bat. Bakoitzak jakin dezala, talde bakoitzak, barne komunikazioa, abokatuen artean jakin dezazuen, Bizkaian zer egiten nahi dan, Gipuzkoan zer egiten nahi dan, koordinatuta. Baina baita ere jakin dezazuen, epaileen artean ez zer egiten nahi dan, eta fiskalen artean zer adostasunak hartu egin baita. Hori sozializatzea ere zuen esku. Gure esku. Ez, eta horretarako daukeu, ez bloga, ez egite zautzen duzuen, baina auzioeuskaraz.com, hori sartu nahi denak, hori da. Eta Twitteren kontu ere badeun. Aipatzen aritu gara, maika kontu eta elementu eta partaide badirela honetan guztian, eta maratoi bat izango dela, eta luzerako joko duen zerbait dela. Aurre ikuspen itxaropentsu bat egiterik edukiko bagenu, noizko ikus dezakegu auzi bat osotasun batean euskaraz, edo probarik egiteko datarik aurre ikusten alduzue, edo? Bai, bi gauza esango izizatu honen gainean. Bat, auziak euskaraz egiten dira. Egiten dira. Gero beste kontu bada, misiotzat zer esaten daun, ez? Egora normaltzat eozin lekutan auzi euskaraz egin alizatea, ez nola biteko? Misiotzat bat dauko eguna, ez? Hori da bilatzen duna, ez? Auzi euskarazek bermatu alizatea. Bermatu alizatea, ez eozin egoratan. Eta gaur egun? Eta gaur egun, gaur egun, zertan oinarritzen da, ez? Oinarritzen da, borondatean. Borondatean, eta egoeraren araberako zekin egiten duzun topo, ez? Duela gutxi gertatua, ez? Azpeitiko epaitegian itzutzea ibertara jo, dituzioten, euskaraz inbertzutela, ez? Hauzia, eta
epai euskalduna izan, idazkari judiziala euskalduna izan, eta abokatuak eta besteak abokatuak bi aldetako abokatuak euskaldunak izan, eta pentsatzen fiskalak euskalduna izan, da bueno, erderaz hasi, eta itzultzaia euskara zola itzultzen da apeiak alako baten esaten du, baina ezalgea denok euskaldunako. Zertan nahi geha. Zertan nahi geha. Eta bai, guazen euskaraz ikia, eta orduan, euskaraz, epeketa guztia euskaraz egin zuten, konklusioak ere bai, ondorioak ere euskaraz idatzi eta zeak. Eta esatuzu, oso era naturalean egindako gauza bat. Karo, hori da, ala xe tokatu dalako. Denen aldetik borondatea zegoelako. Beti ere, eta beti ere kontuten izan da baita ere epai euskaldunak badiela, Eta, gauzak, baina zuk nolabait proiektu baten barruan sartzen marin bat zea, eta jakin marin badakizu, abokotazea, esate bateko, eta jakin marin badakizu, aizu, epai euskaldunak badiela proiektuetan daudenak. Fiskala bakizu, fiskaltzakin adostasun badagoela, nun zuk abisatzen marin baduzu euskaraz egin nahi duzula epaiketa bat, fiskal buruak, fiskal euskalduna bidaliko dizula, zer horretarako ez dago inolako eragozpenik. Hau da, igual, lortu dugun beste gauza bat, euskaraz proiektu honek, lortu duguna da... Eskatualizatea gauza horiek. Aizu, adostasun bat, euskaraz eskatutakon fiskala bidaliko... Kaso ingo iguze. Nola, ez? Galdetzea bestek etzeunen, eta eske, klaro, hori da, osea, juni mierda, ni honez Juanko Parsorokin, eta oso harrera ona, eta pentsa, euskaraz batzorden badago, ez da oso harrera ona izan du, eta bildurrare bada, ez da batzutan ez atea jotzeko bildurra. Askotan gauzak galdetzea baina ez da, itzein, proiektu orkestu, itzein, adostasunean, era naturalean, osea, inolako zeri gabe, ez zatela ikusi, euskera, jasartuko dona, zera oso moduan dola, ez? Eta hortan oso lagurin zeigulen lagu aipatu ditudan, zeak, 4 milioi eredu, eredu hauen ezarpena zu bakizu baitaren, nola langinek itziten gendun, uten ginen, konprobatu. Probatu, ondo itzulpen ondo ikendun, ez denekien. Bai, oso gertuko lan egin da. Administrazio erraldoian, oso gertuko lan egin da, eta gero bezaletik, eringo gote gendun ez izango dan posible, ez? Komentatu nahi dizut, izan gendun esperientzia piloto bat, duela 2 urte, eta ustetan inoak eparte hartu zula. Dan agerin gatu hartzait. Agerin gelitu behar naizela. Eta, nolabait, esan gondun, guazten esperientzia pilotu bat egitea, pixkat, izan zen proiektu honen, xierako zeatan, pixkat pintxatzen ditu ginen, da. Esan gondun, guazten, demanda batean, sartzen operadore juridikoak biltzea. Eta etzitea, eta zautuko du demanda bat euskaraz. Eta horren, bildu ginen, abokatuak, prokuradorea, epailea, idazkaria, epaileak, geu, informatikaria, trebatzaileak, ez? Eta, esan gendun, bueno, eta hortan sartzeko prest den administrazio batzuk ere, bai? Bestelako batzuk, karo, herritarra bezala. Bai, eta esan gendun, bueno, guazen, eta bueno, guazen demanda bat egitea, eta abokatu izan genien, bueno, gukin lanean izan abokatu izan genien, bueno, a ber, eretuak ingenitun, izan genuen zea, idazkari judizialekin, koordinatzaileekin, zor banaketa araua daude, pixkatzaile da esplikatzen ez da banaketa arauen kontua ez, eta azken pinazuk demanda basartzen dezunean, edo zein epaite egitagun lekela. Hausaz egiten da ez, eta baina, bueno, itzen genuen da izu, eta euskara zea salbuespen moduan eta inelik eta izu, bai, zatik ez, jarri. Ara, beste mito bat horrela joan zen, tibera. Bai, ez? Bai. Bueno, proba pilotu dalako, ze beti ere ezin da hori. Bai, baina, bueno, ez? Eta, bueno, dena prestatu gendun, dena ereduak egin itzen, epai euskaldun honen gana jongo zala, zeak, hola, eta esan gendun, bueno, eta gaina esan gendun, bueno, ze prozedura zatuko dugu, ez? Ze aukeratuko dugu, eta esan zuen, adostasunezko dibortzioa oso errexea da. Probatzeko. Bale. Orduan, zeren gendun, bueno, prestatu gendun zea bat, proba piloto honen zea bat, honabiteko askoezpentso bat, eta abokatu elkargoa arduratu zen, abokatu euskaldunei, Gipuzkoan zeia zerrenda zuten, abokatu euskaldunei bialtzeaz. Aizue, aurrako piloto badago, eta bestea, eta ber, aurkeztuko zu euskaraz, inorretzan aurkeztu. Zeatik inorretzan aurkeztu. Eta ez duzu, dena prestatu gendun, baina ze falta zan konfiantza, falta zan erreferentzi bat, falta zan
esatea, bai, zuek zeate hortaz errutatuko zenak, ez? Zekaro, hemen esperientzi txar ugari izan die. Eta zartako asko, eta zerapen asko, eta baina, karo, guain ja, proiektu batekin zuaz. Ez, proiektu aurkeztu da abokatun elkargotan. Sozializazio bat eginda. Ez, barruti aurkeztu eginda. Ez abokatu elkargoan, bezik eta barruti abokatu euskaldunekin bildu eginda, Tolosakoekin, Gernikakoekin, Bergarakoekin, eta gereina tresnak eskini bulego jungea. Hortan, guain badakigu, eskatzen behin behigu baizu, demanda bat eta hola, ja, konfiantza neurri bat badago, jakin da bete ere, baizu, bezaltasunak izango ditula, baina ez duzu, aurrera paso bada. Ez da biharko kontu bat izango dutena, normal eta... Belaxe, ezingo da ikusi, baina, bueno. Hasi, esan dut, maratia baita ere, ze aurrenoko kilometrokin hasten da, ezta? Bai, hainbat lekutan ere berdina pasatzen nahi da, ezta? Gogoa bai, eta, bueno, borondatea. Mariana. Herritarren aldetik dauna da, bere abokatuei eskatzea, edo gogoraraztea izu, ni nahi nukeola, edo abokatu euskaldun bat hartzea, geho, baliabideak erabilializateko, bai, ezta? Eta abokatuak baitere esan barko dio, egoaren arabera, ezta? Esan barko dio, bida, izu, bointxi bertan, Gernikan epaio euskaldun badago, eta bida, eta aukera badakau. Sartuta gaude, eta behar bada, aukera egon leike euskaraz egiteko. Ezin da bermatu. Baina aukera eta ezin kea saltzen ibili. Eta abokatu baita ere, esan bere kliente dauzke, eta nik usteet, haiek ikusiko dute, baina nik usteet baita ere, abokatuak baita ere, esango du, egora errealista batetik esango diola, bia, baintxe ez dakit, Tolosan, zeatenak erdaldune die, eta, bueno, egin leike, eta ingo deu, eta gaina ondo, eta zuzen, eta berme juridiko guztiaz. Eta ez du zertan atzerapen handirik, suposatu, ez? Baina, balen esan duen bezala, bai, batzutan tokatzen da. Epai euskalduna badira, baina, deno jakin bar dugu, eta abokatuak ere jakin bar du zegoretan dagoen zeak. Claro, gero ongo di gainera arlo batzuk, aratuagoak beste batzuk baino, eta, bueno, lehen esan dezuna, ez da, dibortzioko adostasunezko dibortzio bat, adibidez erresago izan leke, eta hori ingarriago izan leke, pentsatzen den lan arloan, merkataritzan, administrazio kontutan, eta hola, igual beste bide bati enteneko diela. Guantxe bertan, Donostin lan arlon, bi epai euskalduna daude. Euskaldun peto-petoak, eta gainaz euskaraz egiten dutenak. Baina lan tresnak prest dituzte? Haiekin epaitzea edo eta aigalan, orduan izango da... Legeak eskura jartzen, legeak itzulin bardi, ondo itzulin bardi, lehen esan dut bezala, prozesu luze bada, baina, bueno... Azkenean izango da, tokatzen zaizun arloan, errepasatu, behiratu nola dagoen, zaukera dagoen, eta... Eta bide jartzea, eta orduan, bi epeio euskaldun hori ere, esatuzu, lan arloko legeak ere eskura jarri bat zizkia, ez? Eta egin dezaketen sententziak, euskeratu, baina... Zertatuko lan polit badago, sindikatuk eta lan arloko epaiak, ez? Hor, hauzko judizioi asko egiten diet, eta hauzko judiziok batzuk ere euskaraz egiten diet. Egiten diet, ez? Eta baina bakarrik, ez dara asko. Tokatzen da, ez, baina, tokatzen bazaizu, ez da? Lehen esaten zen duna, borondatea baldin badago, aukera baldin badago, eta borondatea baldin badago. Baina, guai nahi duguna da, hain zuzen, banaketa arauetan eragin. Banaketa arauetan eragin, esatako dizu, epai euskalduna balego. Claro. Epai euskalduna balego. Jundeia horra euskaraz sartzen dena. Jundeia horra, epai horren gana, euskaraz sartzen dena. Eta, guai lan arloan daun bezala, bi daude, esatako, banaketa arauen zeik ez dago. Eta ez zuzen banaketa arauak die, epeitegiak beak onartzen ditun arau batzuk. Gero gobernu salak onartu beritunak. Guain ere, agente gehion bila. Bai, jakina, baina horret izan hain importantea gobernu salaren onespena proiektuarekiko. Horretzen. Hain lotu de gauzak, eta oso komplikatu, da igual entzuleari, oso komplikatu egingo zaio azaltzen egiana. Ideia argi bat ateratzekotan, esan dezakegu justizia erraldoia dela, milaka arimutur dituela, eta poliki horiek josten ari zaretera, ez? Euskarari, presentzia hori aitortzeko. Sare bat sortzen, eta denok elkarlanean, idei honekin gatu dira, ez? Denok elkarlanean lanean egin nahi dugula, operadore juridikok, baina zuzen barritarrari, bere eskubidea den, hezkuntza ofizial batean, aurkezteko demandak eta egikaritz gauzatzeko. Baina, bete urtu behar da, oso goera konplexua da la justiziarena. Eta realitate makal batetik datorrela. Bai, batea.
Ederki ba, nik uste harimutur pila horietatik agian batematzuk aztuko zitzaizkigun, baina ikutu ditugula dezente behintzat, eskertzen dizugu, abiatu duzuen bideo honen berri emateko gure azblairekin bat egin izana, Xabier, eta entzulei ere, lehenengo abia puntu bat behintzat jarri diegu, eta bideo hori aurrera egiten duan bezala, joango gara informazio gehiago jasotzen gehu ere. Gure aldetik hausia, zerbait egitu nahi baduzu, zeurea daita. Berozuz, eskerrik asko ditzatik. Horrengora arte eta ondo izan. Eskerrik asko. Agurtzeragoa zonen beste, zapirilaren 8an itzuliko gara ohi bezala, eta bitartean edo zer baduzue, badakizue, zuen zain gai duzuela, gure azblai abildua infozazpi.com helbide elektronikoan. Ondo izan, eta datorren aste artera arte. Gipuzkoako Foru Aldundiak babestutako saioa.